Kaixo, arratsaldeon denoi, hortza dutenei ere, ez dituzte ikusten, baina badakito norbait dagoela. Bueno, eskerrik asko labur-labur beste urte betez, 7. urtez, konkretuki, gonbidatzeagatik, netzako kriston plazera da. Are gehiago gaur, ze, bueno, egia da, zinema eta telesaiak dira nire pasio horik handiena, baina kirolak ere gustatzen zaizkit, eta bi gonbidatu hauekin mai inguru hau partekatzen, netzako da kriston plazerra. Bueno, badakizuek Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultura sailak eta Kultur Faktorik antolatzen dutela bueno, ekitaldi edo jaialdi hau, eskerrik asko antolatzeagatik. Gaurko mai inguruaren pixkat, bueno, premisa edo testu ingurua azaldu aurretik, munduko kirolik arriskutsuena izenburupean. Bueno, usted ez dutela aurkezpenik behar, gaurko bi gonbidatuek, edo gutxi behintzat, nerekin dauzkat Lur Errekondo, harri jasotzailea, telebistako aurkezlea, gizarte zitzailea, baita ere, eskualoi jokalari hoia. Ongi etorri. Eskerrik asko, mila esker. Mila esker, zuri etortzegatik, ze uste bueno, polita izango dela, zure testu ingurua edo zure ikuspegia entzutea. Eta, bueno, Mikel Alonso, futbolari profesionala, Realan, Numancia, Bolton, Tenerife, Real Unión eta bar, 2022an Realeko teknikari taldeko kide entrenatzailea ere. Ongi etorri. Eskerrik asko. Mila esker, zuri ere. Bueno, gaia, kokatuko dugu pixka bat, munduko kirolik arriskutsuena. Bueno, badakizue, azken boladan nahiko, bueno, boom edo estanda moduko bat bizi dugula. Nik uste kirola, fikzioa, telesaiak dokumentala pixkat eremu horretan, batipat nik uste sartu danetik teknologia, sare sozialak eta kontu guzti hauek, bueno, bereziki futbol partidetan esangoet, badalako mediatikoena, ez? Bueno, asko ikuste ditugu, aldageletako irudiak eta ikuste ditugu, baina gehiago jarri nahiko nuke fokoa, pixkat, bai fikziozko, bai dokumentaletan eta kirolarekin lotura daukatenak. Orduan, bueno, ondo irutzen bazaizue, pixkat, banatu dute mai inguru hau gai konkretu batzuetan, irutzea idalako, bueno, errexago egingo zaigula guzti hau azaltzea. Eta lehenik azaldu nahiko nuke pixkat, azken urteotan egon den moda kontu bat, nik uste iaz, nik uste, bueno, Beckhamen dokumentala ia mundu guztiak ikusi du, baina nik uste hori izan zela pixkat abia puntua, kirolaren, eliteko kirolaren B aldea erakustearen moda hori edo, ez? Hemen dauzkazue adibide batzuk, bueno, irudi batzuk ikusiko ditugu, trailer labur. Can the Bulls keep this team together? Is there any doubt that Michael will come back? Finally, questions about the future of Phil Jackson. Will this be his last How year? will the Bulls ownership deal with their aging The process stars? of becoming something transcendent, you can see it evaporating. I just kept hearing this over and over again, and I was just getting irritated, like we were winning. We felt like we were the greatest team ever. You have to wonder why Michael Jordan, who is surely the most popular player in our time, would be, in effect, driven out of professional basketball. Bueno, hor irudietan, bueno, nik uste Beckhamen dokumentalekin batera azken boladan egon denola dokumentalik mediatikoena, bueno, hau, markatu, hau, izteko kapazan nahi zen. Bueno, bitartean, galdetu nahi nizuen, pixkat, kirolean B aldea erakustearen kontu hau, zuek kirolari profesionalak izan da eta eliteko kirolean egonda urte askotan, nola ikusten dezuen alde batetik moda hau, ea iruditzen zaizuen bai fikzioan bai dokumentaletan errealista dan, zerbait botatzen dezuten faltan, erakusten dena esageratua den ala ez dakit orokorrean, bietako batek, Mikelek adibidez hasi nahi baldin badu, pixkat. Bueno, enik eta bain, ez dakit ikusi ez zuten, The Last Dance dokumentala. Nik bai, nik ikusi nun lehengo urtean, naiz gogatzen ontxe zehazki noiz, eta asko inpaktatu zian, batez ere nola esplotatzen dituen bizitzako alor desberdinak ez bai kirolan partetik, eliteko pertsona famatu, esanguratsu eta hori, esan bezala nola esplotatzen duten zure pertsona, eta bai bea eta bai bulsetako justa pila bat, ez? Pippen, Dennis Rodman, eta nola afektatu zioten behai igual garai hortako egorak, eta nola saltzen duten publikora, nola aprobetxatzen duten telesail bat, behaien bizitza agerian usteko, eta egia esan pribatutasunik ez emateko, ez erre. Bai, kasu honetan, bueno, The Last Dance adibidea da, baina, pixkat, zabalduz gehiago gaia,
Hollywoodetik datozten fikzioak, ez? Izan boxeoa, rugbia, futbol amerikarra dana dalakoa. Ze iruditzen zaizue orokorrean iristen zaigun irudia? Esageratua da, benetakoa da, zu ibili zela lehen mailan, ez dakit. Hombre, dramatizazio bat dago, eta intensitatea lortzen da dramatizazio aldetik, kirolak hori daka. Orduan, argilunak beharrezkoak dira. Eta, bueno, Jordanen kasuan eta Beckhamen kasuan, ez dakit. Hori dira, ja, gure mendeko jainkoak esan dezagun. Osea, ez dira nola nahiko kirolariak. Eta, noski, jendeari, pertsona horiek hitz egiten duenean bere ahulkeriei buruz, bere kontraesanei buruz, bere liskarri buruz beste jokalari batzurekin, hombre, jendea pixka eta zabalik geratzen da. Nire uste hori oso interesgarria dela. Baina noski, ez daude Jordan asko, ez daude, osea, dira kasu bereziak. Ezin dezu edonorekin intensitate hori lortu. Eta gero atzean, gidoilari onak. Zergatik, dokumentala hauek, hombre, badakite kontatzen istorioak eta eratzen gaia. Gero gidoiaz eta aipatu zula, gero aipatuko dugu gai konkretu bat, Viniciusen kontua aipatuko dugu gero. Eta fikziora salto eginez, orokorrean telesailetan, egia da Ameriketatik batez ere etortzen diala, nik esango nuke boxeoa, rugbia, saskibaloia izan litezke igual gehienak, hola, zinemaren historian zehar, txikitatik ikusi ditugun pelikula mitikoiek, ez? Saskibaloia edo rugbia dana dalakoa, zuek ikusle bezala erakargarrekin zaizkizue, sinesgarria dira, esageratuak iruditzen zaizkizue orokorrean. Nik uste dut, erakargarritasun hori, azkenen telesail batitako garaian beti bilatzen duzu ikuslegoak harrapatzia, ez? Eta telesail guztian gatu nahi izatea horratikan modu batea bestea morbo hori helarazi nahi izaten du zuen gantzatzeko. Eta igual fikzio puntu bat egon leikela, dramatismo puntu dexente, eta oso intrusiboa izan leikere, bai, nik ikusten dut hori. Nire uste kirola gizartean ja edatu dala guztira, diskurtso bezala, politikara, eta hori estatu batuetatik dator. Zergatik, esaten duzun bezala, 80aren hamarkadatik zinea, genero bezala, kirol, zinemagintza, eta genero bat da. Osea, westerna bezala, eta nire uste dut dramatizazio hori oso boteretsua da. Eta orain ikusten dugu, edozein, esatezun bera, mitin politikoak kirola ematen dute. Eta ni uste, alde horretatik, kirola gaur egun bihurtzen ari da kontu kuriosoa. Bai, ez dakit, benetan, ni uste, leku guztietan dakagu. Pixkat, intensitate hori galtzailea, porrota, guztia eman. Ez gehala eremu grisetan mugitzen, ez dena da irabazak edo porrota. Espektakularizazio bezala, estatu batuetatik dator business egiteko modu hori, sportainment, eta ni uste marketing aldetik da la leche. Eta politikan erabiltzen da, eta erabiltzen da ni uste orain gauza guztiekin. Eta horretarako kirol fikzioa da, edo dokumentalak dira, nire ustez hor dakate amua. Eta zure kasuan, ez dira inbeste urte, lehen mailan jokatu zuen nuenetik, irudi asko pasa dela, baina ez da inbeste pasa, baina egia da zure garaian etzenuela agian bizi, oso ohikoa da adibidez, telebista emanaldietan orain, aldageletako irudia grabatzea, jokalariak, entrenatzaileak, gero aipatuko dugu, badago dokumental bat hor, adibidez lehenengoan, All or Nothing, ez bazute ikusi, hau Netflixen daukazu ikusgai, eta dokumental horrek aztertzen duena da, Arsenal, Manchester City, futbol talde bat hartzen du, eta pixkat bere egunerokoa, baina kamera sartzen da, iaia beraien bizitza pertsonalen, ez? Galdera da, zure garaian igual etzenuen bizi gehiegizko esposizio hori, baina bizi izan bazenu, nola hartuko zenuke? Gustatuko litzaizuke aldagelatan kamerak egotea zuri grabatzen denbora guztian, ez? Onartuko zenuke? Nire garaian aldagelak asko zikinagoak ziren, eta pentsatu dezagun ez dela Manchester City, kluba hauek diru asko dakate. Eta, irudiaren garai honetan asko zaintzen ari dira gauzak, eta ni uste dokumental hauek oso baliotsuak dira, nire garaiarekin alderatuta, entrenatzailea ikusten txarla taktikoa ematen gauza batzu dira, ezin zenuken hori pentsatu gure garaian, horren naturaltasunez erakustea. Baina ze talde dira, Manchester City, eta guztia oso kalkulatuta dago. Ez dio baliorik kendu nahi, uste oso polita dela eta gustatzen zait, baino ez dira
talde horren trapuzikinak, naiz eta hori. Kalkulatuta esaten duzu mediatikoki, ja berez, ja erakargarria dalago dena. ez, produktua. Bai, eta, hombre, ez dizute, oso antzestuta, eta erakuste antzestuta, ez dakit antzestuta, baina gero, hombre, erabakita zer erakusten den, eta zer ez, eta ni uste aldagelak, orain jokalari guztia dakate bere kamera, bere mobila, eta erakusten dute barru bat oso zaindua dagoela, oso prestatuta erakusteko. Eta gainea gaur egun klubak arazoak dituzte monetizazioa lortzeko eta dokumental mota hauek behar dituzte. Zure kasuan, Lur, badaude bi dokumental ikusi dituzunak, ez dira futbolarenak, baina badute zer ikusia B alde honekin, Last Chance You eta McGregor Forever. Bai. Gomendatuko zenituzke dokumental hauek, o zena barmenduko zenuke, zergatik uste zu interesgarria diela? Last Chance You da, Ameriketako Los Angelesako ez horren parte glamuroso batetan jaiotako afro gizon sozio eta parte baliabide sozioekonomiko oso urriko batez ez daken pertsona multzo bat, elkartzen duna entrenatzaile batek, oferta asko dazkanak, baino erabakitzen dula hori hartzia erronka bezala, baitare izan dena horretikan una gran leyenda ekipo hortan, eta saiatzen da, hortikan ateratzen zerbait ez, gazte horiei etorkizun duin bat bermatzia, behaiek behaien buruan sinistaraztia, ikastea azkenean behartzia, azkenean ekipo baten beka bat lortzeko eta ikasketa maila bat eskatzen dizue, ez dakit, eta pixkat hasiera baten datozin zulo hortatik ateatzeko nolabaiteko baliabide bada, o bide bada, ez da horren elitizatutako serie bat, ez, zede, azkenen ikusten dituguna esan deuna, ez, Manchester, Arsenal eta UE bezalako telesaiak ikusi daitezke, oso elitizatuak dira, baina oso punta-puntakoak dira, zenbat horrelako zenbat ekipo daude mundun, eta nundik dator benetan jendia, ez? Kenduta X ekipo, izango diala Real Madrileko filiala, ez dakit nungo filiala, eta horiek oso maila goren dabiltzenak kenduta, beste pila bat ez dira hortik ateatzen, eta asko eta asko bateratzen dira, kale gorren bizitako jendiak, dirugabeko familitako jendia, eta benetan beste aukeraik ez dakaenak, nola baite baien bizitza bilatzeko modu bat izan da. Da beraien aldea, beraien errealidadea. Hori da, eta errealitate hori adierazten du modu desberdinetan, esaskibaloi aldetikan. Eta gomendagarria da, nahi asko gustatu zait, aparte nirola gizarte zitzaien eizen baitare alorroi asko ikutzen dit. Zer dago, Netflixen, ez? Netflixen dago, eta orduan gomendatuko nuke. Eta McGregorena. Gero da bestea, ikusi dutera bestea tal bada, oso fantasiosua, oso exageratua, eta beste burbuja bada, beste burbuila mediatiko bat, guztiz pertsona fiktizio bat ematen duna. Bea gila da, bere pertsonai hortan sartuta dela, eta ja bere pertsonai hori iraiki du, berez dator baitare oso egora txarren sortu zan, baina lortu du maila bat, eta ja hor bizi da, eta hori bakarrikan adierazten da, ez? Serie hortan ere ustez gehien bat esplotatzen dana hori da. Orduan, beste alde bada, oso fiktizio da niretzako bastante artifiziala, baina, beste maila bada, beste gauza bada, bai. Kirolaren B aldearen atala bitxe horretik, ez dakit Mikel pixkat gaiarekin dutako zerbait gomendatuko zenuke, zerbait ikusi ez nola interesgarria. Beckham ikusi zenuen, adibidez Beckham, egia da, leheno aipatu dugu sorokorrean, ez dakit dute aipatu, baina Beckham izan zen fenomeno bat, iazkoa, ikaragarria Netflixen datuak eta izan zen, eta nire inguruan mitzan mundu guztia ikusi zuen, futbol zalea izan ala ez, ikusi zuen, ez dakit ikusi ezun Beckhamena. Ez dut osoa ikusi, baina zerbait bai. Zerbait bai. Hombre, eske Beckham... Beckham da. Eske da un rockstar. Zitu zen un Beckhamekin zuk? Beckhamekin koizitu zen? Bai, jolastu nun, bere aurka. Eta... bere kamiseta dakat baitare. Baitare, Algan unek ekarri. Ekarri barru, ez de prestatu jarrita, hombre, zerbait ez dut oso ikusi, baina, klaro, eske Beckham pertsonaia da, gaineroa. Eta gainera, Beckham da 2000 garren, gure mendearen bueltan. Eta momentu hori izan zen, non futbola eta globalizazioarekin aldaketa handiak egon ziren, eta irudi aldetik. Hor dago, momentu bat, non Beckham bihurtzen da, star system bat muga guztiak zeharkatzen dituena.
mediatikoki. Oraindik ez zuden internet eta sareak ez zuden horren edatuta, eta bera pertsonai horretan gaina, bueno, bere maztearekin, eta bihurtzen dira celebrities, ikono batzu, produktu bat, eta Madridek fitxatze du horregatik, osea, oso jokalari ona da, baina business hori egiteko, eta bere irudia munduan, momentu horretan izan zen pasada bat. Gaur egun ohituagoa gaude, baina bera, uste, dokumentala, niz sensazio dakat kontatzen dula ongi, pixkat baretare gure gizartaren transformazio hori, bere inguruan, eta gero berak dituen tirabirak, osea, bere atzean kontatzen dituzte gauza batzuk, claro, divertigarria da, tipo hiek, eske egin dute business bat, eduki dute bizitza bat, claro, flipantea, orduan, bueno, interesgarria. Hor, niri adibidez deigarria egin zitzaidan, ez duela bere irudia zuritzen, osea, erakusten ditu, bueno, ia gauza guztiak, eta badago gai bat, eta bain pasako gara pixkat urrengo gaira, dokumental horretan ikusten dela pixkat garun osasuna, ez? Osea, Beckhamek sufritu zuen hori ere, nahiz da izan pixkat miresten dugun pertsona bat, eta izan zen superidolo bat, eta askotan pertsonaiek kritikatu egiten dira, baina sufritu zuen hori, ez? Pixkat garun osasuna edo bealde hori, ez? Ikusiko ditugu, a ber, lehen aipatu dugun, ez da fikzioa. Tenho que me concentrar muito, todos os dias. Eu só queria jogar futebol, só quero fazer de tudo pelo meu clube e pela minha família. Bueno, hor txaloak, baina hor eskubitan ikusten zen Netflixeko kamera bat. Bueno, bada espada, testu inguruak kokatuko, eta hau da Vinicius, Real Madrideko jokalari bat, eta bueno, hori ez baian jarriko, baina jasan dituen arrazakeria garrasi batzuengatik eta bar, bueno, une hau eman zuen prentsa horreko batean negarra ari zela. Bueno, hortik printzipioz dena normala, baina kontua da, hau jakintzela, hilabete bat aurretik Netflix ari zela Viniciusen dokumental bat grabatzen. Eta hemen polemika pixka sortu zen, eta gaina gaia Mikel ekatea zian, eta uste interesgarria dela, ze klaro, momentu hau, dago Netflix, dago momentu hau grabatzen. Hau da, askok diote, pixkat malkoiek, ez dute diren pixkat, bueno, artifizialak, jakinda Netflix dagoen aurratzean, eta hemen sartzen da pixkat, ja, beste eztabaida bat, ez? Errealitatea eta fikzioan hasten dianean, ze puntutaraino dan zilegi dokumental bat grabatzea gaia inserio batekin, arrazakeria kasu honetan. Eta gaina olako, bueno, antzeslana den edo ez, ja bakoitzak interpretatu behar du, baina pixkat hori da gaia, ez? Garun osasuna, hain garrantzitsua den garaiotan, gai horrekin jolasten egotea edo jokatzen edo eta dokumental grabatzeko helburuz, zaki ze iruditzen zaizuen, ez dizuet galdetuko hau faltsua iruditzen zaizuen ala ez, nahi bazute esan, ez dago arazorik, baina gehiago da pixkat gaia zabaltze aldea. Ni ez dugu hitz egingo ea jasaten duen, arrazakeria zergatik jasaten du, noski jasaten duela, eta da oso asunto delikatua, eta, baina bai, bueno, gargi eta garbi dago, geroz eta jokalari gehiago, klub gehiago, daudela ja grabatzen, botatzeko segituan dokumentalak. Orduan, ekoizpena erabat ezberdina da. Claro, Beckham hartzezu bere bizitza, 20 urte pasa dira, Jordan, orduan orain, grabatzen ari zara eta botatzen ari zara. Baina baita ere, bakoitzak bere sare sozialetan, bere community managerrak hori egiten dute. Osea, orduan, noski, orduan, realitate eta fikzioaren arteko igurtzia oso handia da. Orduan, zergatik gertatzen diren gauzak, bai, gidoituta egon daitezke. Hori fideltasuna egia kentzen die? Ez beti, zergatik, baino bai dakate puntu hori. Zergatik,
futbolari bat beti dago grabatuta, beti dago irudiaren aurrean, gaur egun, osea, maila horietan, beti dago antzezpen lan bat eta eszenatokia da, eta badaki gaur egun gainera askoz eta gehiago, egiten duen keinu txikiena grabatzen dela. Osea, gehiago gaude, bueno, edo zeinen grabatzea izu, orduan, bueno, uste hori gauzak aldatu egiten dituela. Bai. Baina dokumentala hau esainatzen den gaina, atzean egongo dan makinaria guzti horrekin, baina, osea, ez zaizu iruditzen, horrelako, trampak edo, ez dakit nola deitu, errealitatea distortzionatzen ari dela nola bait, eta garun osasunaren gaia pixkat gutxi esten, bueno, hau kasu honetan arrazakeria da, baina pixkat garun osasuna orokorrean gutxi esten bezala ari gehala, eta ematen nahi zaiola helburu bati dela dokumental bat egitea, ez? Dokumental bat egingo du Netflixek eta horren alde edozer balio du. Bai, ze punta-puntan dagoen pertsona bada ez, Vinicius, orduan esplatatu behar da irudi hori, eta igual dugu nola egin. Bai, izan leike, ez dakit Bekamen kasuan adibidez, dokumentala bera nahiko potentea da, azkenen ikusten dalako, Ingalaterrako selekzioan gertatzen den movida baten ondorioz, ze jazarpen jasaten duen, ez? Eta nola afektatzen dion behai, nola eramaten duen, beak nola kontatzen duen dokumentalean, eta gero, bere momentuan nola bizizuten eta nola eraman zuten, saiatu zen laguntza bilatzen ez, baina, gero dokumentalean bai egia da komentatzen dela. Ez duela ondo pasa, ez dakitze. Baina ez dio igual, ez dakit, neri gustatuko litzaidaken edo eman berko lioken garrantzia ematen garunan osasunai, ez? Nola afektatu zizun, familiak nola eramantzun, bai komentatzen dutela, ezin zutela kaleratea, ze egia da, ezin zuten, helikoptero batek jarraitzen ziren aireportutik etxera, egiten zuten edo zer gauza beti komiarten heltzen zan, eta ez dakit, oso esplotatuta zen behaien bizitza, eta horrekin nola bizi, egia da, nire ustez, behaiek bastante distorsionatuta zeka dela, errealitatea. Bai egia da, leheno komentatu duen bezala oso puntako pertsona badala, garai hortako igual jainkotako bat, ez? Baina egia da, kirolari asko eta asko iragiten dien gauza badala, osasun mentala. Alex Remiro guztet asko hitz egiten dula osasun mentalaren inguruan. Ipatu nahi nuen, baina bai, pixkat jarriko testu ingurua, Alex Remiro, realeko atezainak, egia da, lan handia egiten duela, pixkat garun osasunaren alde, hainbat kanpainetan da parte hartzen dut, bai barkatu, Ez, lasai. Ez, ni pixkat erten ingo nitzan, ertetan joan, beste gabe esanez, oso garrantzitsua dela, hastia garun osasuna lantzen, kirola egiten duen eliteko kirola, eta eliteko kirola ez dan pertsona batek nola kudeatu, bai kirolan asuntua, bai lesioen asuntua, ze puntutaino heldu nahi dezun, nola eraman nahi dezun bata o bestia, o joku bezala hartzen dezun, o iritsi nahi dezun konpetitzea puntu bat arte, ze horde bai beste alor desberdin ikutzen dira. Orduan, hain zabala iruditzen zait gaia, kirola, zuk ez dakit esan nahi dut, konpetitzen duen pertsona batek, eliteko mailan konpetitzen duen pertsona batek, berdin kontatu berko luke bere errendimendu fisikoak, mentalakin, esan nahi dut. Izan zaitezke munduko jokalari onena, baina kompetizioan zaudenean, guztiz anulatu, mentalki, ez zalako o fuertia, o ez zakalako gaitasunik igual aurre egiteko egoera, ez dakit, kompetizioko egoera, o lo que sea. Ez dakazulako baliabideak, ez? Adibidez bain badakit, lehen futbol taldetan badagola figura bat, ez? Bai. Psikologo, ez dakit ze izen daukan, pixkat hori denak kudeatzeko, igual garaiatan ez zeuden. Ez, nik goatzen naiz nire garaian, oain dela urte pila bat, bera nola ditu nitzenen, bai etorri zala noiz baite pertsona bat, baina zan, ekipoan, hola orokorren noiz baite komentatzeko, eta ez igual individualizatua, eta oso gutxitan etortzen zan. Osa zan, igual, etortzen zan pertsona bat, esatezu, psikologo badago, ez? Un psikologo deportibo, eta hor komentatzen dizute, eta listo, eta esatezu, nahi bazu jugun, nahi bazu ez, eta zu igual etza igual kapaz ikusten, ez, juteko, o laguntza eskatzeko. Eta nire ustez, askoz ere eskuragarri berko lukela figura horrek. Nire ustez. Eta hori dokumentaletan azaltzen da, baina nik uste fikzioan, pentsatzen nahi nintzen, fikzioan adibidez, garun osasuna, esango nuke ez dela gehiagia aipatzen, jarriko izuet beste bideo bat, ze badago Netflixen, aipatu ezu alor desberdina daudela garun osasunaren inguruan, horietako bada porrota. Nola kudeatu, arrakasta eta nola kudeatu porrota. Badago hemen gomendatzen dizudan telesail dokumental bat, hau gero aipatuko dugu.
Bale, ez du funtzionatu. Bueno, aipatuko izut eta jazta. Losers, dago Netflixen da telesail dokumental bat, eta pixkat esplikatzen du, atal bakoitzean, kasu bat aztertzen du, zeinetan kontatzen dan, kirolari konkretu batek, nola kudeatzen duen porrota, ez? Beti fikzioan, dokumentaletan, ohitua gaude ikusten, superizar eta pixkat miresten ditugun pertsona horiek, baina badaude, inora heltzen ez diren, behintzat kirolaren munduan, pertsonak, ez? Orduan, telesail dokumental horrek hori azaltzen du, atal bakoitzean, porrota jasan duen figura bat. Ez dakit ezagutzen zenuten, edo zerbait ikusi ez duten, edo trailerra jarri nahi nuen, baina ez di joa, orduan aipatukoet eta listo. Garun osasunaren gaia itxi aurretik, Mikel, zuko inzitu zenuen Boltonen Gary Speedekin. Ez dakit, komentatu nu, igual zuk esplikatu zer gertatu zen Gary Speedekin. Bueno, Gary Speed, ni ezagunutu nuen Boltonen jokatu nuen urtean, eta berazan kapitaina, gaina oso karismatikoa. Premier Leaguean inoiz partidu gehien jokatutako jokalaria, osea, zan leyenda batan, ja urte batzu zituen, baina, bueno, tipo bat oso jatorra, oso gertukoa, bueno, kontu da, gero izan zen Galeseko selekzionadorea, telebistan lan egiten zuen, komentadore bezala. Esan dezagun, kanporantz ematen zuen tipo oso arrakastatxu bat gizarte inglesean. Eta, bueno, batean egun batetan, aurkitu zuten bere buruaz beste egin zuela. Kriston impactoa izan zuen, kriston oihartzuna gizartean, jendea zuen ulertzen. Normalean pertsona batek bere buruaz beste egiten duenean, teoria asko botatzen hasten da zergatik egin zuen, oso oizkoa da batzutan usteet modu superficialean, zer abusoa izan zuen txikitan, zer, bueno, teoria asko bota ziren momentu horretan, eta teoria asko, noski, zer esaten zuten. Futbol maskulinoa, ahulezia erakustea, barruko deabroak erakustea, zaila da. Zaila da. Eta agian, Gary Speed, bere irudia, guzti hori babesten zuen irudiaren atzean, zan tipo bat asko sufritzen ari zena. Eta zaila izan zitzaion, bere arrakastaren aparrean hori erakustea, eta azkenean, bere buruaz beste egin zuen. Bakarrik teoria bat dat, ez dakigu. Bakarrik teoria bat dat. Baina nahiko edatu zen teoria hori, eta futbol inglesa hasi zen, ez bapatean, baina egia izan zen uste dut gertakaera bat eragina izan zuela futbol inglesean hitz egiteko gehiago instituzionalki, hasi izan inbertitzen, beste kasu baten bat zegoen, baina oso importantea izan zen alde horretatik. Eta eta da gauza bat asko esaten dana, ez? Futbol maskulinoa, eta ni bizi izan dut, egia esan gaur egun kriston aldaketa da, gure garailean askoz gehiago entzutezan diskursoa entrenatzaileen aldetik barrabilak, gogor, gauza batzuk gaur ez dituzuna entzuten, gaur egun entrenatzaileak dakate gehiago coach diskurso bat, emozioi buruz hitz egiten dute, eta gure garaian emozioi buruz hitz egitea, aldagela batetan arraroa zen, oso arraroa, eta psikologak arraroak ziren, eta normalizatzen ari da, orduan alde horretatik kriston aldea dago. Okeraz banaiz 2011an izan zen hau, egia da, leheno Beckham, zuka ondo aipatu duzun moduan, Beckham dokumentalak badu gauza interesgarri bat, ala pixkat testu inguru ingeles hori oso ondo lolotzen duela Beckhamekin, ez? Osa, pixkat jasantzuen guzti hori eta pixkat ulertu daiteke 2011an pasatzen kontu guzti hau. Gai hau itxe aurretik, bueno, bada telesail bat, jende asko ikusi duen, ez dakit ikusi ez dute Ted Lasso, ezagutzen ez duten. Bueno, irudi batzu jarriko ditut azkar, igual batean batek ikusi ez badu, bueno, trailerra ikusiko dugu labur. Oi, mate, there's you. I believe it is. Wicked. You coaching football. You are a legend for doing something so stupid. I mean, it's mental. They're gonna murder you. This is a bit of news from the other side of the Atlantic. AFC Richmond announced the hiring of their new manager, American football coach Ted Lasso. You're an American who's now in charge of a football club despite possessing very little knowledge of the game. Oh! I know that AFC Richmond is going to give you everything they got, win or lose. Or tie. Right, y'all do ties here. You see that? He must be from England, yeah? Wales. Is that another country? Yes and no. How many countries are in this country? 4.
Like it or not, Richmond are changing the way we do things. And from now on, that way is the Lasso way. Hey, look, this car's got an invisible steering wheel. What you're doing is irresponsible. This club actually means something to this town. You don't think I see that every day out there on the streets? Are you kidding me? I think that's what it's all about. Embracing change. Same team! Being brave. Your decision to bench Jamie was a masterstroke. I don't think we're allowed to talk like that at work anymore. You got no fear of the underdog. For me, success is not about the wins and losses. It's about helping these young fellas be the best versions of themselves on and off the field. I always figured that tea was just going to taste like hot brown water. And you know what? I was right. Yeah, it's horrible. No, thank you. Welcome to England. Ez da guzti ikusiko. Bueno, nik, berez, gomendatzen dut telesail bada. Irutz, futbolozaleak izan ala ez, gomendatzen dut. Badalako telesail bat, ustetzuk ikusi dezula, ez da, Mikel? Atsegina, bada nire konforgunea bilakatu zen. Badakit hemen, bateon batena ere pandemia garaian eta esainatu zenean, badala, hola, ez dakit, gustora ikusten den telesaioetako bat. Eta nik gomendatzen dut batez ere, hori, futbola zaratago beste balio batzuk erakusten ditulako, ez? Ez dakit, zerbait aipatu nahi dezun Ted Lasso hori buruz, Mikel? Bai, daka feel good puntu hori, eta batzutan ez da erraza hori da hitza, feel good. Feel good puntu hori serietan gaur egun beti krudelak eta aurkitzea, baino gauza bat oso interesantea eta lenguarekin lotura pixka duena interesatzen zait, gaina entrenatzaile bezala ni ere ibili naiz zertxo bait, eta ezagutze ditut entrenatzaile asko, eta klaro, tipo hau iristen da ingleseko klub batetara, klaro, fikzioak aukera ematen du gauza hauek egitea, ez? Eta ez daki ezer futbolari buruz, ez daki ezer. Eta hasten da entrenatzen lehenengo mailan. Eta gero, iraina jasotzen du, baina ez zaio inporta ridikulizatuta izatea, entrenatzailean munduan esaten da askotan, pixkat, irudia eman behar dela, como triste zaudela galdu dezunean, serioa zarela. Zaila da entrenatzaile alai bat aurkitzea, como pixkat, harina, pixkat entrenatzailea, ezken ere esan diate entrenatzaile lagunak, ezin naiz atera eta eman lasai nagola edo pozik, eman bardet irudia sufritzen ari naizela. Bestela esango dute ez zaidala inporta, ez naizela entrenatzaileona. Da tipo hau da guztiz kontrakoa, da tipo bat ez daki ezer futbolari buruz, oso alaia da, pixkat, eta ez daki futbolaz, baina harremanetan, egia esan, badaki, bueno, ja hori da rollo coach, baina bihotza ikutzen du, daka, tak, eta bihotza ukituz, aldatzen du guztia. Badaka puntu magiko bat, eta da situazio politak daude. Bueno, besterik gabe, nik uste merezi zuela Ted Lassok atal bat aparte, Mikel eta bio gomendatzen dugu, eta lurrek ikusten baldin badu, aurrengoan esango digu. Bueno, beste gai importante bat, niretzako ezinbestekoa mai inguru honetan, dala pixkat, emakume kirolariak ikusentzunezkoetan, eta nola jorratu den gai hau, bai fikzioan, bai telesaietan. Beste bideoa jarriko dizuet, nik uste, berak itziten du. Igual, gero etxea eta horretakoan emaztek esate dizu publiko nio naiz, eta publikoan entzuten dira, hola, igual han emakume batzuk, gizonezko batzuk, eta entititan esoten du min hartzen da, eska, oin kenduta jarri tita baten itxeitu eta holako barbaridade batzuk gaitzen dira, ez? Baina bai, hendikan badago holako kontu xelebre. Berez ez jatain horretorri izaten oso txarto jozu eta zera ez, baina ezkin ezkan nahi jue. Oso hori komentarazio beti entzun gogu, badakit. Eta ez naz aspertuko esaten, nireitak 20 urte pasazikin plazan, ez ban emakume batekin plazari konpartidu, nahiko emakume geratu ziren etxien, aukera barik, sentitzen dut, ni eskaza izan arren ni plazara urte monaz. Erakutzi biogu, hau ez dela genero eta adin kontu bat tarteko duken kirol bat, ez. Mundu horretan joan beharra dauka. Bueno, nik ustete gehiegi
komentatzeko ez dagoela irudiek itzin dutelako, baina, bueno, primeran plataforman dakazu ikusgai dokumental hau, emakume harri jasotzaileak izenekoa. Lur, ez dakit, Lur edo Mikel, biak aipatu ezakezue, baina badakizu Lur oso ondo ezagutzen duzun mundua da, oso maskulinoa izan dena tradizionalki, ez dakit, bide hori... Bai, nik uste, bai harri, hau batez ere oso tradizio maskulinotik datorrelako, baina nik uste kirol gehienetan dela neska, iten zen kiroletan eskaxagoa dela, ez? Beti jartzea zalantzan dakan maila, ez da nahikoa, eta asko ze esfortzua handi goin berdu rekonozimendu nimino bat ukitzeko. Bai, harri jasotzaien munduan batez ere, azkenen badalako Euskal Herriteko tradiziozko kirol bat, herri kiroletan, ez da izan bat, ez da izan dauden, emakumeak ez dira apenas ikusi, baserriko lanetatik datoztilako, eta baserriko lan fuerte horiek edo indarra kontun hartzen zuten horiek, gizonekizkoak itezuelako, ez? Eta egia da hoain, azkeneko urteetan, enaiz atrabituko noiztik zehazki, baino bai emakume gehiago ikusten, ez? Modu batea, bestea, Maite adibidez Inaixo Perurenan alabak, txalekuak eta iteitu, eta egia da beti izan dela, asko gertatu zaigun bezala, ez dakizenen alaba, ez? Egia da Iñaki Perurenan alaba, azkenean Iñaki izan delako ezaguna leku askotan, baino beak, esatezu, nahi gustatzen zait, nire bi abizenakin zehatzea, deitzia, zen nire ama, betire gatzea alde batea, eta kriston garrantzia auki gure, bai. Eta itzalian gehatzeak, azkenean pena mateitez. Eta gertatua familia askotan, justo ikusi dira Karmele Gisasola eta Udane, badiala, behaien aitak harri jasotzaileak izan dira, eta behaiek neska izan da emakume izan da, jarraitu indue, ez, familiko tradizio hori, eta plazetateatzen jundia, eta denetik entzun berri izan du, ez, hori, eskaxa, Karmelek esaten duna, o nolatan emakume bat plazan ez da nahiku, ez da, hori narratxa altzatzeko modua, harri txikik altzatzen ditu, ez da kapaz harri handik altzatzeko, ez dakit, emakume oso gutxi ikusi dira, eta egia sanoen, geozta gehiago animatzen dira, bai emakumea geroz eta gehiago dalako hurbilduta kiroleai, ez? Batez indarran kirolai, crossfitak asko laguntzen du gero harria jasotzeko garaien, eta geroz eta jende gehiago probatzen du, bai helarazten nahi dalako, bai komunikabidetatik, telebistan igual gehiago ikusten delako, sare sozialek asko laguntzen dutelako, azkenen gai guztietan, ez? Baina egia da, publiko... Sare sozialen gaina norberaren lana. Norberaren lanak, bai. Helarazteak asko laguntzen du, eta alde hortatik egia esan lan pixkat gehiago aigea egiten, eta rekonozimendu pixkat gehiago aigea lortzen. Baina, betire kosta egiten da, ez? Egia, herri kiroletan dela oso evidentea, baina orokorrean fokua zabalduz, eta pixkat mai ingurura bueltatuz, edo gaiari zentratuz, orokorrean, fikzioan, emakume kirolari protagonistak dituzten izenburu galdetuko banizu, orokorrean publikoan, ziur nago, kenduta cheerleader pixkat figura horietatik, ez zen ituzkela, ez ginetekela kapaz izango denon artean 5 pelikula teatzeko, emakume protagonistak dituztenak, Michael Jordan aipatu dugu, edo aipatu dugun moduan beste Huracan Carter, edo boxeoan, edo Toro Salvaje, ez? Osea, oraindik nabaritzen zuek gabezia dagoela fikzioan emakume kirolariak jartzeko? Bai, kristona, bai. Bai, guztiz minorizauta lan iruditzen zait, batez ere, ja telesai aldetikan, ontan zai gala, guztiz, oantxe hemen jartzen duzuna irabazi arte ateatzia izan da bat, nereko harriako jendia lokaliak gatztan ikusteko, esatezu, hau ere ez zumiantzako, baina bai daola igual gaztetxo gontzako zuzenduta, esatezu, hainbesteko lan hain da, olako produktu euskaldun bat atatzeko nesketan zentratuta, mereziula ikustiak, ez? Eta, zuk esan da, ez, penagarria da, baina ez nik, adibidez, ona Karbonelena ezautzen dut, telesail motxori, baina gero apenas ez dut ezautzen. Ez dakitzuk igual gehiago dakizkizu. Ez gehiagi. Ez nuke esango gehiagi, baina baita ere esango nuke geroz eta gehiago. Ari direla ateratzen. Esan dezun guztia harri jasotzaien munduarekin lotuta, adibidez serie horretan, ora gertzen den serian... Bai, etxoin, Bale. Barkatu, Mikel, Ikusiko dugu bideo bat, eta Mikeli utziko dio telesaiari buruz hitz egiten, badakit oso gustoko duela. Bale. Sekuentzia bada. Barkatu azpituloen gatik, baina ez zegoen. Ulertzen.
Ser du hva som skjer? Det er sentimentale. Seier neste helg, så er jo alle de glemt. Vi hadde en avtale. Bueno, hori Norvegiarra zen. Mikel, konta iguzu, ze telesail da, eta nor da hori? Bueno, hau da Home Ground, oso arrakastatxua izan da, serie hau. Ni egia esan fikzio bezala futbolaren inguruan ikusi dudan hoberena da. Oso ondo lortuta daude gauza guztiak, eta abia puntua da talde maskulino bat, lehenengo mailakoa Norvegian, fitxatzen dula, entrenatzaileen neska bat. Claro, fikzioak aukera hori ematen du. Ez dugu ikusi oraindik uste dut. Errealitatean, ez? Ez dugu ikusi. Baina emango da, zurazki. Emango da. Eta oso ona da. Eta aurkitzen ditu munduko oztopo guztiak. Eta oztopo guzti horiek erakusten dute oso ondo futbol maskulindoan dauden emakumekiko aurre iritzi asko. Kazetarienak, zaleenak, jokalarienak eta guztiak gaintintzen doa. Baino kostata. Iraina jasotzen ditu, krudela da baita ere, gogortasunez erakusten du zein zaila den emakumeenentzat erakustea badakiela jokuari buruz, gainera bera da, entrenatzaile zaharra da, como bat vieja eskuela esan dezagun, eta tipa hau ikasi du futbolari buruz, eta gaur ere asko eramaten da hori. Eramaten da, eta da como ikuspuntuaren iraultza bat, porque zientzilaria da futbolari buruz. Eta demostratu nahi die jokalariei, hola egin behar dela, eta bera matematikoki ulertzen duela, zer gertatu behar den, eta zoragarria da. Egia esan oso gomendagarria da, dituen baita ere liskarrak jokalariekin, hor dago Kariu, jokalaria famatu bat izan zen. Benetakoa, bera izan zen benetako jokalaria, eta amatar, berarekin, osea, inork ez du nahi bera horregotea. Inork ez du beragan sinesten. Eta buelta ematen dio. Baina gero kontraesan interesante batzuk erakusten ditu zergatik. Adibidez, bera postu hori izateko, bera dago entrenatzaile bezala neska batzurekin. Futbol femeninoan. Eta irabazi behar dute Championsa. Eta utzi behar du bere postua, utzi behar du bere taldea, amets hori gauza iraultza hori lortzeko, juteko mutikoen talde horretara. Eta, klaro, emakumeek esaten diote, hau traizioa da. Klaro, ez futbol femenino, no? Como esaten bezala. Azkenean, klaro, berak momentu baten traizioa egiten dio emakumeen futbolari hor sartzeko. Egia esan gero lortzen duna, fikzioa da, baino izugarria da, baino momentu batzuetan bere kontraesanak eta kontraesan batzuk oso polita dira eta ondo erakusten ditu. Baina, bueno, ikus beharra. Bai, bat egiten dut gomendioakin, aukeratu beharko banunik izen buru bat, maio inguru honetatik agian hau aukeratuko nuke. Pena ematen dit ona karbonelen bideoaz jartzea, baina ez de jarriko ze bestela gehiagi luzatuko zaigu, baina bueno, hemen beste pare bat gomendio, irabazi arte noski, aipatu dezu lur, ze garrantzitsua baita ere, adintarteak eta ez ditugu aipatu, baina gaztetxoen entzat, erreferente femenino eta kirolariak izatea, ez? Nik uste garrantzitsua dela, olako telesel gehiago bide batez, euskerazko fikziozko telesel gehiago, mesedez. Orokorrean. Eta, bueno, bi adibide hauek ere importantea, batez ere hau, nera bentzat, txikien entzat, eta ona karbolen pixkat ja, amatasuna, zaintza, eta guzti hori barruan sartuz.
beste gai importante bat, nire ustez, LGTBI plus eta kirola, LGTBI plus fobia, pixkat gai guzti hori, dokumental baten irudiak, telesail dokumental baten irudiak jarriko ditugu, honek ere ustez bakarrik hitz egiten duela. Si uno de los principales cánticos que quieren hacer ver como insulto de las aficiones es llamar maricón a un futbolista, ya está todo dicho. De todas las discriminaciones, la más antigua, la más rancia, es la LGTBI-fobia. La sociedad ha evolucionado, ha avanzado, hemos conseguido los derechos que pasen en el deporte. Jamás he escuchado al directivo, al presidente del Real Madrid, del Barcelona, del Atlético de Madrid decir esto es intolerable. La frase de maricón el último nos intentan decir que ser gay no es ser buen deportista. Yo he conocido futbolistas con otra orientación, con una orientación homosexual. Negamos absolutamente que en nuestro equipo haya jugadores gays. Nos tenemos que plantear qué ha cambiado desde que salió Justin Fasano del armario hace 30 años, qué ha cambiado en el mundo del fútbol. Bueno, irudioek dia deporte invisible, hau telebizioen espainolan nahieran daukazue, doan ikusgai, atal bakoitzean jorratzen du pixkat historia bat, eta bueno, nik uste irudi hauek, leno Mikelek uste aipatu dula, ez? Irudi hauek leno oso ohikoak ziren, eta gaur egun, zorionez, badaude oraindik, baina nik uste gaur egun, bestela esaia zuen kontrako, baina pentsa ezina da zorionez, ez? Ez dakit olakoak, zuen inguruan, futbola jartzen nahi nahi adibide bezala, baina orokorrean bizi izan dituzuen, zuen ingurukoen artean, nola bizi dezue gai hau? Bueno, nik apunte pare bat, nik bai entzun dutela igual, bai, bat, nesken talde guztiak boierak dira, osea, adibidez, bai eskualoian, bai futbolan, beti. Hoi publikoen aldetik esaten duzu. Bai, publikoen aldetik eta ezagun da lagunen aldetik, esan nahi, oso gertuko jendeak, bai. Danak boierak dira, danak boierak zeate, osea, que pereza. Eta jo, nahi, ez dut inorri iraindu nahi, baina bai iruditzen zaitela, oain esangotenakin, futboleko gertatu zaitelako, eta ikusietelako futboleko publikoak oso karka iruditzen zaitzea. Aserretzen den bakoitzen, igual, hori, entzun duguna marikon, gilipollas, tu puta madre, o negro de mierda, o beti da, komentario despektiboak berdin dio, osea, ni joa partido bat ikustera, eta nire bizitzako mierda guztia partido hortan botatzen dut. Berdin du, pertsona horrekin zer ikusi dauken, edo ez. Batez ere, nik futbol partiutan ikusi dut. Esan nahi dut, beste gauza askotan, leku askotan egongo da, baina hor bai ikusi dutela. Pero, edibidez, berizketa hori ez dugu egin, baina kirolaren arabera, desberdintasunak ikuste dituzue? Osa, jarrera horietan? A ber. Ni futbola ezagutzen dut, batin bat, eta gainea, jende gehien mugitzen duena da, esatezut, irainaren aldetik eta maitasun aldetik, bueno, orduan, homofobia ni bizi izan dut, orain dela 20 urte zan pasada bat, eta orain dela, izan da, irain klasiko bat, entzinatik dator, beti, esango dut, inkluso gudan, Grezia garaitik eta guzti, garaitzen zuenari, garaitu ondoren, popatik ematen zion. Humilazio bezala. Daude hor, konnotazio batzuk, humilatzearena, eta humilazio punto badaka, eta beldurra asko izan zaio figura horri, uste dut, eta hori aldatzen ari da, ja, irain hori askoz arraroa da entzutea. Bai. Baina, edo zein kompetizio aldetikan eta beti, kirola igual, ja ez edite mailan olo que sea, baina nik abidez konkisen, ez? Aurten entzun da, lehengo urten entzun da. Bai, bira, konkisen gaia. Eta, jo, ez dakit, sare bat igo behar dute, eta marikon el último.
Olakoak adibidez, aurten entzun dira. Aurten derrabenta horreko baten, debate baten, eta batek botatzen du bai. Okeraz banaiz, emakume baten ahotik, berdin diola, baina. Ez, hori baitare, baina izan zen beste bat, baina bai. Baina oain komentatu nahi nuna zen, tipo batek esan zura bere ekipoa marikon el último, tipo amorruakin, ez? Zesan nahi du marikon el último? Zu kriston maskulinoa zehala eta goriloi bat zehala, aurrena iriste zehalako, eta zu baino behik ez da hola, eta ze fertilidade bat ematen dizu, zesan nahi du horrek. Eta adibidez, beste komentario bate hontzan, emakume baten aldetik mutil gehi baten kontra, hori izan ziren, marikona, no seke. Eta zan, bere izpakin, bere momentuan, ekizu movida bategatik asertu intziela, baina, eta zer. Eta igualen gaurtian de bai joentzan hori, fuerte tira, no sois marikones, eta ja, baina, justifikatzen zian esanez, baina, zehala komentari bat, ateatzean komentari bat, ateatzean txarrea, bale, nahizuna, baina bota indezu. Etzea kontuatzen, ze oso barren rauta daka, baizuk bainik, eta bai mundu guztiak, eta igual ez duen beste despuntatzen, baina bada garaia aldatzeko, eta zinezu justifikatu esaten, beste igabe, bai, ateaintzait, eta listo. Ez zijoa txarrea, eta ez zijoan konotazio horrekin, berdintza ize konotazioetan zijoan. Daude gauza batzuk, baina garai honetan, 21. mendian, eta 20. mendian da izan bertzun, baina beti behan dugoaz gauza askokin, aldatzen berdia eta punto. Eta ez da esan ber, baino, eske ez. Eske, hoi esatia ere bai, zuri, ez dakit, berrikiri berko litzkizuke eta esan, bai. Badakit berez mai ingurua telesaiak eta fikzioa dela, baina iruditzen zait, hain zuzen, garrantzitsua diala, telesaiak eta dokumentalak egotea, ze horregatik irikitzen dira debate hauek, ez? Osea, hori estrenatu dute Jaime Bane, eta nik uste garrantzitsua dela gauza hauek. Eske, Mikelen oso ondo esan du, kirola leku guztietan da. Hori da. Eta azkenean, garrantzitsua da, eta gazte eta ume eta nerabe askok erreferentetzat dituzten edo miresten dituzten guzti horiek, gauza guzti hauek ere erakutsi behar dituzte. Orduan, gaiarekin lotuta, mentxe 3 gomendio hauek, yo no quiero esconderme, hau da bideo podcast bat, Paloma del Río hau izan zela, uste, iaz erretiratu zela, narratzaile mitikoa, Televisión Españolan, gomendatzea izuet, kasu horretan, eta hau da dokumental bat, estatu batuarra, kasu horretan futbol amerikarren inguruan, pixkat LGTBI fobia jasan zuten protagonista batzuena. Ez zaigu denbora gehi gelditzen, eta azken atala, kirola ikus entzunezkoetan, nola landu da, ze dokumental mota egin dian, bat aukeratu dut, iruditzaia, niri bereziki ukitzen hauelako, eta iruditzaia dalako importante dela, mai inguru hau pixkat gai honekin bukatzea, eta keinu txiki bat egitea. Aitor zan tipo bat kategorizkoa. Eta ez da ni esaten duelako. Zan lagunen lagun, euskaldun petu-petua, razale amorratu da, langile fina, tipo bat kategorizkoa guen. Eta Reala maitezun, hasi zan ere aitonakin Reala jarraituz, eta ja txikitatik, eta zan erotite zan Realakin, zan pasada bat, gainean zegoen dira, defo, zerbitzari bezala, eta partido bat inbazioan, ezin zitzaion ezer esan, ez ez da kasurik egiten, ostras, esan oso amoratu Realakin, oso Realzalea. Hau da, Bultzak egin zuen dokumentala, YouTubeen daukazue ikusgai, Aitor Zabaleta 25 urte memoria dugulako. Euskal dokumentargintzan eta euskal fikzioan oroar kirolaren gaia jorratu da, egia dauk, kirolaren barrera guztiak gainditzen dituela, hemen kiroletik gutxi dagoela. Baina, ze garrantzitsua ere, aipatu ditugun gauza guztiak eta gai guztia dira garrantzitsuak, baina olako gaiak ere zabaltzeko nazioartean, ezagutarazteko, adibidez dokumental hau, nazioartean sekulako oihartzuna izan zuen, eta Aitor Zabaletaren kasua, helarazi zen, munduko iskin guztietara, YouTubeko ikustaldi datuak eta ikaragarria dira. Orduan, ze importantea dian ere, dokumentalak eta fikzioak gai hauek zabaltzeko, eta ezagutarazteko. Orduan, keinu txiki horrekin amaitu nahi nuen. Hor dauzkazue, beste dokumental bat eta fikzio bat jarriet, itxaso kasu horretan surfarekin lotuta. Azken minutuetan, eta ez dakit jendeak, espero dut baietz galderarik duen ala ez, amaitu horretik, eta ja kirola alde batera utzita edo ez, nahi dezutena.
Ikusi dezuen azken telesaila, eta gustatu zaizuena, edo ikusi dezuena eta zaizuena bat ere gustatu, ze batzutan, importantea da jendeari esatea gomendioak, baina ez gomendioak ere, ez jendeari zer ez ikusi esatea ere, importantea izaten da. Orduan, ez dakit kiroletik kanpo, zerbait gomendatu nahi bazute, ez dut zertan izan behar berria, Hola, bapatean, ikusi behar zute telesaila hau. Oin daukazu aukera nahi bazute. Bueno, ikus beharreko bi dira Halt and Catch Fire, filminen, da kultuzkoa, ja aspaldikoa da. Baina da interneten hasierakoa, talde bat enprendedorea, nola izan gazte batzuk, eta nola sortu zen internet. Eta egia esan da zoragarria. Ni hori asko gozatu nuen, baina ja den dela urte batzuk, filminen aurkituko duzu, eta gero esango nuke baita ere asko gozatu nuen. Señorita Mrs. Maisel, da komedia gile emakume bat, Nueva Yorken, 60. hamarkadan, eta egia esan, niretzat behintzat ere gozada bat. Eta gainera batzutan kostatzen da aurkitzea komedia, pixkat gauza harinak eta finak. Oso intensito gabiltza azken aldean. Oso intenso, telesaila oso intenso. Batzutan mina, sufrimendua, daude serie batzuk oso ilunak eta niri kostatzen zai batzutan, oera juterako orduan ikustera asesino, que tal, eta aita ikusten du semea nola ondoratzen den, eta, bueno, bai baino ez, serietan beste batzuntzat. Bai, momentutarako, baina hauek, Mrs. Maisel alde horretatik da argia, freskoa, maite minduta geratzen zera. Oso ondo, apuntauta biak. Bai, nire apuntatik goet. Lur? Ondo saldu ezu. Zerbait gomendatzeko edo ez? Gomendatzeko... izan behar, Ez, beste gabe, nioain ere ikusten The Gentleman seria, gustatzen ari zait, baina bai dala iruditzen zait azaleko serioitako bat, ondotor zaiten alo hartzeko. Osea, gustatzen zait, baina egia da nik serioak ikusteitutela askotan, baina nekautan honian, eta ezetenian asko pentsau nahi. Baina, pasatzen dezunean egon bat bueltaka, gaur egun gabiltzan bezala ez, leku batetik bestea denboaik eukik gabe, eta arnaz estuka, txailatzen nahi zinean ez da bat egoik jartzeko buruai hainbeste buelta ematen. Orduan askotan da jarri serioir fondoan, ondo pasa, parbatzukota eta lo hartu. Gizarte zitzaia izan da, etzea jartzen, gai horrekin zer ikusi hauten telesaiak ez, normalan nahitu dizu gauza harinak, ez? Bai. Pixkat deskonektatzeko eta buruaren lasai eukitzeko ondo tortze zaizkit. Oso ondo, jendari paso eman aurretik, ez dakit mai inguru horretatik, orokorrean, ondori horiek atea zuen, titulu horret emango zenuketen, ez berdin zoazten, zerbait esan nahi duzuen mai inguru honetatik, edo igual gogoz geditu zate zerbait gehitzeko? Ez dakit, nik uste nuen hasieran ingo genugula galdera, berz espero genuen, eta nekan, honen ingurun, eta bai, pixkat nekan helburu ez dela ez, nire ikuspuntu kritikoa pixkat fintzia, beraztia, bintzat garapen hortan aurreneko posutxuk ematia, eta nik uste tola ni jodala. Zure ikuspuntu kritiko horretan zerbait gelditu zaizu hor barruan esateko? Ez. Ni nik zuek lasai jutea, eta askatuta. Hau da beti atetik ateatzen zenean orduan etortzaizula esateko, orduan, horixe. Mikel? Ez, ni eskertuta, hemen egoteagatik, egia esan aitzakia izan da baita ere eguneratzeko, serie batzurekin, eta pixkat investigazioa egin dugu, eta egia esan niri fikzioa, sorkuntza, kirolaren inguruan asko interesatzen zait, orduan oso gustora egon naiz. Oso ondo. Aposten naiz. Bueno, hau ez da galdera bat, Galderarik ez, galderak behar ditugu. Ze hemen asko hitz egin dugu, norbait animatzen da, urtzi badakit baietz, baina urtzirik, bai, ez diazu esango ez ez. Urtzi bai. Bai, nik Mikeli eta Lurri galdetu nahi diet, dokumentalak ikusi izan ditugu euskal kirolarien inguruan, asko egin dira, eta abidez, Maialen Txorrautena, etortzen zai burura, oso politia, baina telesaiak, fikziozko telesaiak kirolari baten inguruan, ni oain etortzen zait Maradonaren ingurukoa ikusi dela, baina horregatik, galdetuko nizueke Euskal Herriko ze kirolariren inguruko fikziozko telesail bat ingo zenukete. Hau da, kirolari bat, hartu kirolari bat, Euskal Herrikoa, eta bere bizitza eta bere ibilbidean inguruko fikziozko telesail bat. Zein? Galdera ona. Bueno, adibidez de Pedro. Esango nizuke. Osea, hola bururatu zait, baina asko egon liteke, osea, kirolari, baina bueno, bere
Eta, baina asko daude, hemen kirolari handia daude, baita ere eskupilotan, ez dakit. Baina, futbolan hori etorri zait, hori da gidoilari bat, elkartzea, eta baina historia asko daudela pentsatzen dut, kirolari askorena, interesgarriak, dokumentala egiteko. Bai, nire pixkat pekatu indet eta futbolari baten aju nahi zuzenean. Baina, bai, ez dakit, Mikelek komentatu duen bezala igual pilotan, Aimarrola izola egingo nintzokenik, eta gero, emakume bati, nik justo gertutikan bera-beran dazkat, nirekin jolazti izan duna txikitatik, Estera Rogeria bat, baina gero adibidez Elipinedo batek ere bai eukiu beste bilakaera bat, Olimpiadetan egon da, ekipo askotan egon da, kanpon egon da jolazten Europan zehar, eta ez dakit, bai igual jakiteko hemen pertsona euskaldun batek eukidun bilakaera neska izan da, emakume izan da, ez dakit, ondo engo litzateke dokumental bat, idia, bai. Besterik? Urtzi beste bat, ez? Venga, bota! Norvegiako emakumezko entrenadoraren telesaia hori plataformaren baten ikus daiteke hori? Ja. Filminen dago. Filminen dago. Home ground erkituko zut, bai. Bide moraldi dauzkala esango nuke. Bai, merezi du, bai. Listo? Besterik? Ez? Hola, idena ez ikusten. Bale, uste, bai, hortxe gabiltza, denboran. Orduan, besterik gabe eskerrik asko, berezik izuei bihoi, egoteagatik eta zuen ikuspuntua emateagatik, nik bintzat asko ikasi dut, zuen gandik. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, bakit eguna eta ordua ez dela proposena, baina eskertzen da zuek etortzea. Eta, Crossover, Culture Factory, guztioi eskerrik asko hau antolatzeagatik, eta orain, uste dagoela telesaila nola izan du, aztu egintzait, orain telesail baten seinaldia dago, baina aztu egintzait izen burua. Programan daukazue. Eskerrik asko denoi, mil esker. Mil esker.